Hemen iritsi nuenean ikusi dut jendeak beste hezkuntza batean hitz egiten direla. Eta ni esaten du elektrikonari zertaz hitz egiten ari zarete. Bera azaldu dio, da hezkuntza bat, Euskal Herriko hezkuntza euskeraz. Nire asmoa da Euskal Herrian bizitzea. Euskal Herrian bizitza nahi dugu, kultura ezagutu behar da. Kultura ezagutzeko lehen eta bien hezkuntza. Hezkuntza ikasi behar da. Hezkuntza da euskera eta orduan hasi nintzen euskera ikasten. Euskera eraman dio bizimodua, lagunak, lagun handiak, eta euskaregaz euskaldunen bihotzen lekua lortu dut. Ez dut gauza gehiago nahi. Zaila hezkuntza guztiok zaila dela. Euskara ez da zaila, ikasten ari da gogoagaz eta denboragaz. Ikasteko edozein hizkuntza denbora behar da. Euskara da hizkuntza bat. Ni kanpoko jendeari euskara ikasteko beti esaten du, da hizkuntza bat. Eta hizkuntza ikasi behar da umeak bezala. Orduan euskara da hizkuntza bat, ez nikien. Helduak gara, baina ez dakigu euskara hizkuntza hemengoa. Horgaitik umeak bezala egin behar da. Adibidez, ni ez dakit ondo euskara, baina hitz egiten ari naiz. Lotxak kendu behar da ikasteko. Eta nire lagunen, nire inguruan bizitzen lagunari beti esaten du. Agurak, saiatu zarete agurak esatea euskeraz. Holan ikasten da. Eta jendeak bete animetzen da ikasteko euskera. Kalean edo zen lekutan.